Kaixo ni Anena. Kaixo ni Marinai. Amaia. Zergatik nahiko zenukete bizi herri euskaldun batean? Euskaraz hizketan itxeko. Euskaraz hizketan itxeko. Euskaraz hitz egiteko. Kalean ere hizkuntzan hizketan itxeko eta eskolaz kanpora aurrera hori izateko. Hizkuntzia zabaltzeko eta euskaraz hizketan itxeko itxuria zabaltzeko. Azkenean hizkuntzia ez galtzeko ingurukoak eta hizketan etxin dago euskeraz, zuretzako ere errezagoa da euskaraz erritzi hizketan o impulso gehiago ematezu. Hizkuntzakin batea ere kultura badagolako, euskal dantzak, bertsolaritza eta gastronomia ere. Euskaraz dakau oso hitz politxeak diala kodifikatuak, adibidez eztabaida da, ez da, bai da. Aldetik arberia. Gero. Bihotza dala 2, 8. Eta ilargia. Hildakoen argia. Hizkuntzak dira mundua ikusteko erabat eta orduan guk galduko bagenu euskera, galduko bagenu euskeriakin batea dakaun mundu ikuskeria. Kada butxixa. Maramia. Kukulu gutxi. Intxerixa. Goitxiberia.